Pasa den euskararen astean, Irulegi Euskara taldeko kideek bizikleta martxa bat antolatu zuten. Euskaraz bizi naitut lelopean. Martxa hau Irulegien parantzatik hasi eta Mutiloako hainbat lekutatik pasa zen. Euskaldunon hizkuntzaren eskubideak aldarrikatuz. Mutiloa plazan amaituta, elkarretaratzean, Nafar osorako euskararen ofizialtasuna eskatu zuten. Jarraian, ekimenaren irudiak dituzue. Sentiratzen gintuen, nopen esane, azkenean gizaki horok, aurrekin behar dio bakarik, azkeneko instantean, azkeneko batxari. Asambladatan bi aukera soilik ditut, bi aukera soilik ditut. Erabaki bakarra hartu nuen, ez zena tokira igoko nintzela. Erabilerari bultzada ematera. Horrekin batera, gure hizkuntza eskubideak baldintzatzen dituen euskararen legea atzera botatzea exigitu eta euskararen ofizialtasuna Nafarroa osoan aldarrikatzen dugu gaur ere. Garaia da hizkuntza politika justuago eta berdintzaleagoak martxan jartzeko. Irulegi Euskara taldeak ibilbide luzea dauka Arangurengo euskal komunitatea euskaraz bizitzeko pauso irmoak ematen. Dozenaka ekimen antolatu eta bultzatuz, euskaldunak aktibatzea du helburu. Hizkuntza eskubideak oinarri hartuta eta euskara normalizatze aldera udalarekin elkarlanean. Izan ere, euskaldun kopurua gora doa gurean eta ezinbestekoa da euskara komunitatea sendotzea.
Bide horretan, bereduko eskola berriak murgiltze eredua bermatu du gure Ibarrean. Eta oinarrizko agentea da, Arangurengo belaunaldi berriek gure hizkuntzaren eta kulturaren balioa ikas dezaten. Gaur eta hemen, uneko agintariei hizkuntza politika baztertzaileak errotik aldatzea exigitzen diegu, Nafar guztien hizkuntza eskubideak bermatu eta herritarren arteko desberdinkeriak gainditzeko. Euskara ofiziala Nafarroa osoan. Gora Aranguren euskalduna.